Kaixo lagunok, arratsaldeon, nere kanalera, Ilargiren kanalera, hementxe gaude beste behin Dark Soulsen, Dark Souls 3 jokuan, gaurkoan 3. kapituluakin, gure pertsonaiakin, gauekokin, hementxe daola, zeharo ekipatuta. Azkeneko santuaion ikusi gendun da, gaina ez ginen asko borrokatu, samuraian aurke egin gendun da kriston paliza eman zigun hainbat alditan, ikusi dut ez dokadala nivela apenas ez diot minik egiten da aurrera goko utzikoet. Printzipioz bertan utzikoet eta beti zantzeko aukera itzultzeko. Momentoz viajar. Eta, gaurko kapituloan ikusiko duguna Gran Muro de Lodrik. Horrea jongo beha, abertzen muzea askotxo hiltzen. Gero, pixkot partida kargatzen duen bitarten komentatzearen, aurreko kapitulon eraztun, sugean eraztuna edo topatu genuen, horrek egiten dizuna da jantzita izan da, hiltzen dituzunen gaiztok, harima gehiago lortzea da. Eta, ziazoi pixkatxo bat, begiratzen, ekipazioan da da ikusten zuten bezala ekipatuet, eraztun hemen dauket eta los enemigos caídos ceden más almas. Peso 1,2, ondo, momentoz ondo gaude, pixuakin, oso pertsonai fuerte hartu deulako, horregatik hartu nuen guerreroa. Asteia. Ea zerbait dagoen hemen, ez du ematen. Guazen ireki ditzagun ateak. Hortxe indartxo gure pertsonaia. Kriston arte puskak. Gran Muro de Lodrik. Iritsi dira. Nahiago dut bueltekin ez du ematen ez dagoen, baina dut buelta eman daula puskatu, arma ez gastatzearen. Eta peskina guztietan goten dira, asike poliki. Dena izpiatzen jokuntan, ez zertaz. Hemen dukeu gure hogera. Ditzen bagearentzat hemen hasiko gara. Bazen ditzen hemen ez donaten ezertan, listo bat. Eskina guztik ondo behiratzea. Bera horrek gaiztok. Eta horrean zer dago dragoi bat, geldi dago momentuz. Ea zerratzen diguten ere. Este lugar otra vez. Guazen hemen. Hor gaizto bat dago. ¿Me dejo una que bere gana? Bai. Es la gran plata mango. Ai. Qué buen día. Gaina arkero bazan, así que seguro urrutitikan minengo zigula. Eta para principios kilbarriate, tío. Egitan. Vale, osea, larri, Zauentxasia. Eta gaizki. Gaizki aurra gihun naiz, geratu gabe. Gau egin behiratzen.
eta gaina etorrik zaizkit txakurrak. Han aurren bestea dago, inon itxura honik ez daukena, ez dezue. Ui, ama. Hemen azkar. Jaia estuzeko frasko guzti gastatuta eta hasi berria, eta hor beste da dago. Beste da dago, bat horre. Aber, pixkot kontrolak berotzitugun da. Eta poko a poko pixkot hobeto gaztean jolasten. Hauetanak estatua dira, Bai. Hauetanak estatuak dira. Hemendik etxiko naiz. Bale, ez dakit hau zutitu baino lehen. Bai, ez du. Abertzen bat dute, alma de cadáver abandonado. Vale, armak, bueno, almak, harimak erabili gabe ditugu. No se abre por este lado, que raro. Harimak erabili gabe ditugu, baina, bueno, gero tipan gana jutan aizanen erabiliko ditugu edo zerbait erostekotan gaudenen erabiliko ditugu. Hartu beharko duten, hartu ingo ez. Zakit horretzen goian zer topatuko duten. Proba izango da. Eskapoin behar nun. Peragan agun naizen plan, hiltzekotan. Bale, horreigo baino lehenengo gauza tipo hiltze izango da. Bale. Venga, guatzen nahi lehen baino beto, Txakurrak etorriko zaizkit. Bestia atakatu bat. Bale, eta bestia aurrian bere lagunakin. Bale, toz bat. Joder. Ze txarra nahi zen. Fijazio gehiago erabili behar dut. Beste laguna dako. Toz. Betu baina lez? Maia. Uf. Que librada. Indarri gabe gatu naiz. Akit kaja
horietan zerbait dago, bueno, lehenengo hau hilko dugu. Anima. Vale, ez dugu zerrematen. Da bazpare, segundotxo baten ondo etorriko naiz da zut uste menez ez dagone, baina vale, ez dut noi nahi ez diot aurrean, bueno, barriena ez da bezarru vale, hartu bizitza pixkoz gaueko hemen bazuden gaizto gehiago hori errezatzen edo daudenak eta guain, lehenengo joango naiz bihurtu dan horrengana, nik uste bihurtu baino lehen agian dezakegula baina harimak berreskuratu lehen bailen hauek ditugu baita arko largo eta fletxa normal. Ondo, arko daukeu. Eta beste alde. Vale, eskuduakin ez dut asko erabiltzen. Vale, ez dago ez derrezta. Vale. Bueno, igual hona etorri behartzen, hori, arkoa bat afletxa lortzeko, zenbatatzea. Korri gaueko aprobetxatu bizirik zaudela. Vale, bai berrik, deskantzatu ingoet. Deskantzatu ingoet eta beste bidea hartuko dut. Errazatzen daude hori ez dago errazatzen ez da gehiago da bale, handator bat banaka, ez? Vale. Bagoaz, poliki. Vale, hauek. Behin ematekin nahikoa da, baina bueno, azpare. Vale. Goazen harimak lortzea. Vale, besta da. Eta alma de cadáver abandonado. Vale, ondo. Hemen dragoia dago. Dragoitxo... Bueno, principioz... Lasai dago. Lasai utziko dugu ez. Bazen dira, kiruri beste nintzen ditukenik.
Vale, kontuz honekin. Gaiztu bat. Bueno, ez dira asko kendu. Abartuko deu. Zer dan? Bomba incendiaria ondo ba, baina arte ez ditut erabili. Eta hor dago beste argi bat. Baino... kanpotik joan barkoa. Hemen dikizien ez pasa. Beira, hemen eskailera daude, hemen ez ditut ikusi. Vale. Gaizto bello. Mati beldur bat, dragoia, kalako baten ikustu zute. Vale, goitik Vale, ointxen ahorra gora, txinpixkot, hemendik salto. Vale, ondo, eta hartzen dugu resina de pino dorado, ondo. Eta itxuin segundo bat, a ver, baino lehen txuin, goruntzuango naizea orgoian zerbait dago, no ikuste. Bueno, estufeko frasko hartzeko momentua dela. Uste dut, hil baino lehen. Vinculados. Errotitik ikusteko. Beraz handia dragoia. Guazen. Beste estuz bat hartuko, Vale, kaskoak brillatzezun, bale, hau itxita. Eta hor gaiztok. Paseuan. Bale, hemendik etxiko gara. Azpin norbait daukun zait. Benez fiatzen. Hemen zerbait dago? Ez da. Vale. Alma de cadáver abandonado. Ondo. Beraz esaten diguten. Hora de eliminar uno a uno. Uf. Vale.
Aruntza joan barren gorotzkuntan baldin bagea. Ospa gaueko. Eta hili ditu, fiskal ditu. Zer dorbiltzen baldin bagea? Orduan inventariora jungo naiz, hoi da. Vale. Fletxak eta arkoa eman digute. Arkoa ekipatu beharko nuke, vale. Ezin dut arkoa ekipatu, ez arko ninguno, a ver. Eskatzen didalako atributo necesario, vale. Genial. Ezin dugu arkoa erabili, destreza 14 eskatzen digulako, eta guk daukegulako 9. Así que jendiak destreza igo behar dugu arkoa erabiltzeko. Zenbat harima ditugu, 2000 eta piko agian hona izango litzake aurreago destreza igotzea, baina honeko nivel asko arkoa erabili ahal izateko. A ber, horrez digu inorri, osea, horkoak dizkigu ez zaigu inorri hartzen esan nahi nu. Baina ez zelaten da. Arkoa ez, esan nahi nuen jaztak izesateten, tio. Eskudoa, kastan eskudo buskatu. Zer, nazu zer ematen? Olako armadura politiatea nazu zer ematen, mira ni, dana zartatu da. Vale, no se abre por este lado. Qué raro, osea, ate guztik ez dian tokitik. Tea. Igual beste nonbaitetik ireki halko da, eta bidea motza ondo du.
estuz bat. Ona sartu baino lehen. Bai, azkarra. Salta bota du. Ikusi zute? Baina, dragoia inaizin zuten demozian urruka eta urduri jartzen nahi nago. Vale. A ver, adelante. Bai, hemen desde luego ez. A ver. Voy a hacer polliqui. Sin liarla. Bomba incendiaria. Ondo, kristo kolekzio egiten egia. Ez ditut erabiltzen, baina aurrera ondo etorriko ia. Bera gaina hemen ditut, ekipatuta ditut ikusten zuten bezala bia. Ez du zen fraskontokin. Eta ben ez dakit, hemendik gora joan, hemendik bera joan. Behan gaiztu daude, gora joango naiz, maskena da, goikoa pentsatzet hemen ez dala ezer askorik egongo, eta hemengoak hilda. Baina bera joan. Ona! Hogera bat! Vale. Da beira dragoia. Zepolitxa. Zotasua, zotasua. Lagunak izan gaitezke. Eta zure gainen egani, lehetu, iskaltzen. Ez dut uste nire lagunak egin. Momentu batzen usten baldin bai azue. Bidaiatu ingo dut santuariora. Eta saiatu nahi dut ikustenea zerbait igo dezakedan. Saiatu nahi dut dragoia atakatzen baino gertutik imposible, noski. Welcome home, I speak thine heart. Kaixo, neska. Very well. Then touch the dark, take nourishment. Bale, 15. nivelen gaude momentu hontan. Nik destreza igo nahi nun. Arko erabiltzeko, ba, 10 uste igutzen momentuz. Puntotxo bat bakarrik. Beraz, bueno, ba, hola xutzeko dugu. Goitutan abaita da, agian berarekin egiten hasi baino lehen. Berarekin hasi baino lehen, ditudan almak ere erabili beharko dituzke. Alma debilitadora bat, bai, usar. Jantzen manditzen ditugu. Zenbat ematen duten, baina beste kontu izango da. Bastante genituen ze baina arte esati zutut ez ditut erabili, zitut gastatu. Eta, bueno, pues orain da momentua, da kompozitu. Beraz hemen, poliki, pazientziakien. Usar selekzion ematen baiot. Vale, danak erabili ditzazket. Vale. Eta aurre bai ez? Eta guazen zitea bat gehiago gutxinez igo dezakegun. Then touch the take now. Mira, bastante arima eman dizkigute. Vale, itzultzea destrezara. Eta bastante eman dizkigute, baina bastante eskatzen dute baita igotzeko, beraz.
beste niveltxo bat bakarrik igotzen du. Karo, indartxu hartzeak, hoi dakar, ez? Indarra asko daukala, baino destreza gutxi. Depende gero ze arma erabili behar dituzun, o nahi dituzun. Gure kasuan oinarkoan bazala, egin behar duzu. Bueno, momentoz, dragoiare bertan utziko du. Bale, orain Torre del Muro altxatzea. Zalduna eta danak berriz horrengo dia, nire zai. Behin bidaiatuta gaiztok berriz agertzea alako. Baina, bueno. Indartxu jarraitzen dugu, indartxu aztea, ez duz frasko guztikin. Aurrekoen mejoratu genuen eta 3 izatetik hain 4 izatea pasatu gea. Eta, bueno. Hemen gaude berriz. Eta ikusten duten bezala dragoiak hor jarraitzeu, zalduna hor, geizto harina hor. Karakatzen ikusi baino lehen. Eta ez dakit zalduna ganako. Dragoia hor. Dragoitxo lasai harimak lortu nahi ditu dala. Espera, usteko bainako. Vale, eta bueno, momentuz dragoia hor dagoa, hori nola eskailera batzu genitu, baina momentuz dragoiak desde logo ez digu utziko hortik izan. Hemen jarraituko dugu, beruntz jarraituko dugu. Bale, horreizko bat. Fuerte izatean gauza honak hau edia. Hor kriston ostiak, ara, beira hor arkero bat, zer da? Azu. Bai? Txinestuz bat hartzeko. Eskapo egin dit. Eta bera junda, gainea. Vale, beiratu nahi nun nola eroi nahi zen ez dudala ezer utzi. Ezer utzi. Hemen ezer utzi. Vale, hemendik atera gaitezke. Hemen gaiztok, ez dakit horrean zer gehiago zeon, ez dakit bidea hemen ez izangoan. Ez dakit bidea hemendik. Jarraitu. Putatu hango zen, cabron.
Eta... Ze pinta txarra dauken honek. Bakizu esatizut. Ikusten naiz, teilatuan borrokan, atzera noa ikusiko detordean bidea dago, nagian horbetik ja ez dago ezer gehiago. Ja igual horti hemengo zonalde hontatik joan behar da. Orduan, bueno, utziko jaztu momento baten ikustenea berago joan aitekeen edo behan zer dagon. Ez du ematen hemen... Estuz bat hartuko dut. Bale, bigeratzen zaizkit, oraindik. Eta ona bera joango gara, bale, bez, sora aurretik badao bidea. Itxita, nola ez? Gozen poliki. Joder, nazkarria. Hau presatuta, hau ekipatuta zijon. Bale, mira, hemen daukeu cuchillos arrojaditos, vale, ondo. Batzutan, beldur pixot ematen dit hasi hori, hola, eta zulo bate otea bakizute eta a tomar por saco jotea. Daude gehiago, ez daude gehiago. Ez daude gehiago. Bara, gonta maia. Eta hemendik ez din gaitezke pasa. Joindu da dut beruntz jarraitu edo jolin, edo goiko teilatuetara joan. Edo hemendik jarraitu eta ona joan. Bueno, hemen jendeak zerbait idatzi du. Ai, ama, etxiz atxez ba. Hemen jendeak zerbait idatzi du. Zu bizitu inguztea, ez da bizituko egia. Enemigo duro delante. Intenta atacar de un solo golpe. Ba, ez dakit... Ze topatuko dugun, intenta fuego. Bueno. Ditu bomba incendiariak. Eta ez dakit hau sartu beharko genuken igualan kasozten nahi naiz. Nire bidea jarraitu behar nu. Lasai arrez. Bilakatu, eraldatu baino lehen hilen behar nuen. Ze gaizki. Bueno, orain badakigula, bere bila joango naiz, bitan pentsatu gabe. Eta gure harimak berreskuratzen, nola ez? Bale, utziko jo guzaldu nahi juten, lasai arren. Ze armadura politia auken. Eta zure gana joan. Bala, ondo.
eskua. Bale, orain hau bakatuko ditut. Zenen honek zalduna baino min gehien digu. Urduri jartzen dit, entzute dragoia horratzen da urduri jartzen. Bomba incendiare genitula jarrita. Bale, hortik, hemendik bera, hemen beste gaizto bat zagon. Joder, faltu zerra. Eta, bueno, beruntz jarraitu baino lehen. Hemen difongo da. Zazitik bat ez dut zai, hori da. Bat ez da. Wow, eta kriston paliza eman dute. Pentsatu gabe jutegatik ja ikusitut hauek hemen. Ja en plan terreno ezagutuko banu bezala. Handitugu gure arima galduak. Eta ea gogoratzen naizan. Zein zan eraldatzen dana. Eraldatu aurretik zet, hau zan. Eraldatu, hasi da ke beltza botzen da, nia llama. Vale. Asko recuperadas. Ditugu. Bomba incendiaria, presto colecta y tal. Zertan mitio muikin da, ikusi zuten muikin dela. Arma de cadáver abandonado. Zertan xagu brillante bat edo? Igual zerbait zeraman da horregatik brillatzezun xagu bat zerbait zeramana. Eta jazta. Bera, eskaldera ditugu. Baina, ez dakit nolditu. Ez dakit nondik jun, ez dakit betik. Oi, errespetua. Lehen jungean tokitik jun. Ikusi nahi ditut zenbat harimekin hon. Nago denbo guzin bueltaka gauza berdinak, tio. Arko erabili nahi dut. 3.000 komutxo nivel bat igualko dugu, baina hemen ditugu alma hauek. Da, bueno. Sentitzet bueltaka ibiltzea, baina jokua bola da. 1000 buelta eman bardean jokua da. Baina berriz nivelet igotzera noa. Ea arkoa erabiltzen uzten dian.
recordatorio del enlace de fuego. Eta berriz, atipak bilebel uzten dizkidan igotzen. Oain hasieratik hartuko ditugu harimak, behakin nizketan hasi aurretik. Eta gina jundan. Bale, hemen dago. Bale, hor dago. Eta hemen, harimak hartuko ditugu. Usar. Eta hemengo hau Gran Alma. Ja, harima asko ematen dizkigu. Welcome home. Very well. Then take none. Beno. Lau edo 13 jenez batzen zen berdenitu narkorako, 12 uzten dugu igotzen, destreza. Nivel 18. Baina gehiago zin dugu. Farewell, Ashen One. Gehiago zin dugu igotzen. May the flames guide thee. Eska baietz. A ver. Inventario rakugo naiz. Usiko zehatu dugu fragmento de titanita daukeu. Eskama de titanita. Gema burda. Igual herreroan gana ere joan bako genuke. Mila dizpiren bat zortzi harima ditugu. Takite... Aizkora mejoratzeko 2 fragmento eskatzen zizkidan. Eta hemen daukeu ezpata. Rompeyama, lentsuago lortu duguna. Gainea, bueno, destreza eskatzen digu 12, ja badaukaguna, erabili dezakeguna. Baino mina eiteu 75. Atributuak ikuste dituzue. Eta, bueno, aizkora dudik gabe, momentuz indartxoago dago, hauek ere, espada rekta rota. Hauek igual salduta anima gehiago lortuko genituzke. Eta, bale, 14, usten 13 zela, baina 14 behar dugu destreza arko erabiltzeko. Así que oengo zurruti 2 nibeligo behar ditugu. Emakumean gara joango, Ea zenbatean bihar matxoiek saltzeagatik. Eta hauek ere zertako behar ditugu, 300 alma. Baina, bueno, ez salduko. Ez ditut erabiliko, baina, bueno. Hau ez dugu erabiliko, logikoa dan bezala. Jo, eta 3. 3 harima. Lotxagarri. Baina, bueno, zerbait da, ez? Ashen One, be sure to bring more souls. Bueno, 1700 harima ditugu. Buelta pare bat emango banitu arkoa lortu halko nuke, baino ez dut bideoa luzatu nahi toki baten demo guztean gaiztokakatzen nibelak eta igotzeko. Bestela bidea oso luze geratuko da. Well met. What needs? Ikusi nahi detea goztarrarma legoko litzateke bastante. Indarrean, basikoki igotzen dana ikusten dute atributotan ez, baina indarran egoko litzake. Baina, dugu, 2 fragmento eskatzen dizkigu. Eta momentuz bakarra dago. Pretty be careful. Beno, nik uste gaurkoz gehiago luzatu gabe hementxe utziko deula partida.
ea hurrengorako destreza 14 ikusten azuten, eta, baina, bueno, bidean ez naiz aurreratuko. Bi bide ditut hartzeko teilatutik edo bueno, mazmorretan edo torretan bera jonda, ez dakit oso ondo nondi joango naizen. Beraz, bueno, ze bide hartu pentsatzen duten bitartean, kapitulo hau hemen txuzten dugu. Mil esker bidea ikusteagatik, kanala jarritzeagatik, gure Dark Souls jokua ikusteagatik, gure gaueko gudari edo gerlariakin. Eta, bueno, hori, eman laik gustoko baldin badezue, suskribitu, nahi baldin badezue baita, noski, eta komentaion bat, edo bueno, laguntzen bat, edo zerbait esan nahi baldin badezue, bidea hau hartu, beste hau hartu, kontuz honekin, o ze txarrazean, nahi dezutena komentatu dezakezu azpin, eta beste baten ikustea, venga, beste bat arte, agur.